Kaixo, hasiak, Aixo, egunon. zemuz, Oso ondo, oso guztua. mila esker, etortzeagatik Zuri, imitatzetik gan. hasiak pelota jazateu, lasatzekoa, uste zu ni baino adin bat zagagoa zela. Posible, zagit nik 25. Ni hogeita lau, banekin, bat. Pelotari bezala ezagutzen zaitugu, baina nik jakin aldez, ea pelota zapagute zerbait ikasita dakazu. Bai, nik esitagat, lehen IBF dituzena, jardura fisikoen eta kirolaren zientzietako gradua, Gasteizen, eta gero inun master bat, kapa ditzen dena. Irakasle izateko, orduan lehen izan preparadore fisiko, edo gimnasio bateko koordinatzaile, edo baita hezkuntza arloan irakasle. Oposaketak ez zenitun egin. Ez, oaindik ez ziatera, uste dut urren gorten horateko dela, baina, egia esan oain goz, oain ja pixkat, oain da ikasi nahi nuna, eta oain zentratu birriro pelotan soilik, eta gero etorriko da denboa bai, oposaketa prestatzeko. Pelotak bete du untzune horiez. Bai, hori da, azkenen, pelotaz aparte, pelotako karrera bukatzen denako zerbaitin da euki barra do nire ustez, eta horretik nahitunez baina arte konpaginatzen, bai pelota eta bai ikasketak, eta baina ja pixkat egin da, bai jarraitu nahi tela beste, beti formatzen da ikaste, baina pixka ja lasaiago, baina ja pelotan zentratu gehiago. Kirolezalea zehala esan dezakegu, baina zergatik pelota eta ez da konpagazio bat egiteko baino eta ez saski baloia. Kirolezalea amorratu naiz, kirol guzti guztiz dezki, txikitan asko probatu nituen gehienak, eta bitan ibil nintzen hola maila 15 urte arte, bai futbolen, eta pelotan eta baita futbolen gai, portero bezala. Eta esan nahiko txiku moldatzen nintzela, baina beti banauken garbi pelota enura utziko bezik eta futbola izango zena lehenago beranduko bukatuko zena. Bilak disfrutatu nituen, baina jakinikan bat bukatuko zela, ze nahi benetan sentitzen eta betetzen pelota zen, hori txikitatik sentitu izan dut, eta ni uste hori politia dela. Gainera, lasaguten ez esan dezakegu ez dela oso ohikoa izan pelota jokatzen. Gaur egunez tamalez hor herrian zentron edo esan lehike udaletxe ondo mazakagun frontoi txiki bat, okendo daitzena, Eliza, udaletxe eta frontoia zian, herriko erdigune hori, eta gu nire gara jementzat, ni gazte nintelen gazte guztiko juntatzea ginen kuadrian, eta horri biltzea ginen adin guztietako mutiletan eskak, baina egia da oain dela mar bat urte edo frontoi bota intzuten, eta pelota zaletasuna asko galdu da lasarten tamalez, eta gu saiatzea alik eta gehiena bultzatzen, eta badaude pelotari gazte batzuk afizio handiokena eta disfrutatzen egin eta asko saiatzen dira, baina kanti aldetikan ez da baina asko zegutxi gode bai. Tolosan entzenun debuta ez, Tolosako behoki baue. Bai, oso, debuta egia esan emaitza atletikan izan amestu, baina gainentzeko guztio bai ez, jende asko bultzan ikustea, frontoitik hande kanpo gatu zian batzuk ezin sartu ikan, frontoia bete intzan, behoti bar, eta dauke rekuerdo pixkat gazi gozoi kantxan errez irabazi ziguelako eta ez genulako gureik eman ez nik eta ibai zabalak, baina gainantzeko bai aurreko aste guztie, eguna beha eta geroko afaria eta horretzapen oso nazkat. Esan dezu gazi gozo gelditu zinela partidagatik, baina partidan zer sentitzen zenuen. Gauza asko ez, nervio asko, eta sentimendu, alde batetik ilusio handia eta ondo dituko goi, baina beste aldetik bai nervio eta ansiedade puntxo ere bai ez, prezipitatu bezala jogatu nuen pixkat. Eta, egia da aurreko justo netorren Diego Baskoko finala joatzetik, Antigoko finala, eta netorren
afizionatu mailan txapela garrantzitsunak irabaztetik eta bazen espektatiba igual gehitxo handia eta igual, bueno, egun hortan etzian gauzak ondo atea, kostein zitzaiten profesional munduko lehenengo urteotan arrankatzea, baina sentitzen bezala generalen oroitzapena politia da. Asiak ze gultzazu kontutan behin pilotaleko batean egon da. Zer okutziten kontutan, partidu egunean esatezu? Bai. Bueno, partidu honen beti saiatzea alik eta kondizio honetan iristen, ez? Ni alde hortatik izan neko oso profesionala nintzela eta metikulosoa, eta bueno, saiatzea bai fisikoki eta bai animikoki eta mentalki, alik eta orekatuna edo ondona iristea zure bersioiko nina partiduko hortan ateatzeko. Partidu batean irabaztea noizke izango da zu helburu nagusiena, baina pertsonalki ze helburu esango zenuke dituzula irabazteaz gain. Pertsonalki, pertsonalki esango nuke, pertsona ona bezala oroitzea, bentsatzuk aldakazun gauzik honenago ematea esan azkenen esan bezala beti partidua da eta irabaztea guaz, oizudik gabe, baina hortaz gain ezagite errespetuz tratatzea aurkaria, bai gesto txarrik ezitea eta beti galdu irabazi bintzat saiatzea laitasun puntu horrekin otea, ez? Irabazetakon errexia izatea ala jotea, galdutakon normalen triste o aserre otea gure burukin ez duelako gure partiduko horrein da, orduan beti saiatzea bentzit galdu irabazi zure guztua gatzein dago partidu horrekin oso zaila izatea, ze beti izate du faion bat ateatzeko, baina esan izatena. Alik eta partiduko honen hain bai pelotari bezala eta gero pertsona bezala gehan bezalako bentzat naturalak izan. Publikoak eragina edukiko du partiduan zehar ez? Bai, dudik gabe, azkenen netzako publikoa motivazio puntua da, azkenen nuen pandemia batetik etorri ganez, nik bintzat asko falta ez faltan publikoan goxotasun hoi, ez publikoa artekari intzea hoi, azkenen pelota partidu bat festa duzela dalako ez, jendeantzako, gu lanea guaz, festival bat horretik deitzen zaio, eta bai, jendek transmititzen bai maitasun hori eta animo horiek eta oso betegarri dira. Hau ez da sekula galdatu, baina guai zatu zait kuriositatea. Zenbat denbora leheno egote zearte frontoian? Bueno, denetik handau, batzuk berez minimamente 2 ordu gutxinez 2 ordu lehenago ganoen bar da, ni nahi gauzak lasai hartzeko eta 2 ordu eta laurden, 2 ordu terdi gustatzen zait, kafetxo bat hartuan, frontoien, kontzertu bezala. Hori da, ez, bai. Azkenen normalen ni familikoekin joten naiz, eta baiekin non pixka, kafetxo bat hartu lasai, eta gero 2 ordu laurden lehenago historioetan juntako jarri, eta hor azkenen pelotarikin daden bestorio berdinen aldatzen gehiago berriro, eta harremanak egiteko eta hitz egiteko eta momentu apropositzetea, eta gero partidoko ordua arrimatu gala izketaldi gutxixo izaten da, baina gehi esan politia da momentoi, bestorio momentoi. Kantxan eta telebistan eta zuzenean ikusten dugu jokua dena, hau da lehiaren aupegia. Baina suposatzen dut aldageletan, dutxetan, kalean, denak lagunak izango zeratela, ez? Esan ditutena, azkenen zorionez pelotak ni uste gauza polioa dela hori ez. Bai publiko aldetik eta bai gure arten. Gure arten esan ditutena, bestorio berdinen jartziteutako, bestorio berdinen aldatzea auskaria eta gu, eta, esan ditutena, tako jarri bitarteko momentu hortan da harreman oso nagotea, konversazio politiak atatzen die, eta gero ordu erdi 45 minutu gatzen dienen, bakoitza bere beroketa aitea juten da, baina gero esan ditutena partido jo gauta gero ere, berriro
aldakela berdina joan behar gara, ez? Orduan, bueno, gadota etortzen da normalen bakabra dut etortzea, irazina pozik, baina, bueno, pixka paseta gero berriro, bultatzen da normalidadea, eta ni uste gauza oso politia dela. Bai hori, eta bai publiko aldetik hande bai, beti publikoa, beste kirol batzutan askotan, nik ulertzen dena da, pixkat, igual, realeko baldin mazea, atletik kontra gun behar, beste ekipoen kontra, ez? Pelota dauken hona da, normalen errespetatzen dela hori, eta bakoitzak bere gustokoa animatzen duela, beste aurkariekin sartu da. Begira, ez nintzen kompetentziaga sartu nahi, baina klaboan eman duzu pelotak horrelaka politen nahez, kompetentzia badago, baina partiduen zehar eta punto. Bai, hori da, ni uste azkenen ez dala nahastu behar, ez? Garbi dago dena emate dula eta irabaztea jute gehala, baina, bueno, behin ja zentzutena partidu bukautakon, ni uste hor utzi behar dela eta hortik apartekoa laguntasuna izan behar dela. Guazak eziketa fisikoa. Pelota utziko duzu, tamala ez. Egunen batean, noizki. Eta biko noiz, pegotezagun aluketa began. Txapaketa batzuk irabazi osteak, baina esperantzatik baduzu eziketa fisikoa. Zerbaititeko eskoletan edo entrenatzaile bezala edo. Bai, bueno, azkenen hortarago ikasi ez? Eta egia da, txikitatik beti okitela hoxe. Jardura fisikoko osenketako iragasle izateko bezala burun, eta probatu dut, eta gustatu zaitek, esan praktikak eta egin barrezen duten gustatu zait, gustua naiz aurrekin, eta hor bakit gustua dituko nintzakela lanen, baina egia da bestalde batetik gero eta gehiago tiratzitela kompetizioak eta batez ere beste gaztei o deportistai nik profesional bezala ukitzen izen esperientzia hau elkarbanatzeko aukera hori eta enuke baztertuko ez preparador fisiko edo coach edo olako zerbait izateko etorkizunen dea, ez dakigu azkenen nun bukatuko den gara euskalo, beste igual, ez dakit nun bukatuko den, baina, bentsat guztua non leku baten seguru izango dela, eta nire honen amaten seietuko nintzen orte. Azierate gu eskatzen dizugu momentua gukuno batetzea eta benedenetak mila esker. Ez da zerra ibieni, mila esker zuri gonbidatzeagatik eta oso guztua honez eta urrungako deitzen behiatzu eskuzabalik hartu zaitu. Ingolo guztiago bai. Hori da. Bilaleko diego gugaiko zilei musua hundi bai. Hori da. Agur. Agur.